Gaurkoan Puiana kaleko 18. zenbakira gerturatu gara berriro, izan ere ez gara bertara hurbiltzen den lehen aldia izango, izan ere horrekoetan egon gara eta zentro honetan eskaintzen dituzten zerbitzu anitzak ezagutu ditugu, bai garbitegiak, gero ere txakurra garbitzeko aukera, baita ere bendina, edo paketeak jasotzeko aukera. Orain zerbitzu berriak dituzte eta aitzaki honekin gerturatu gara berriro. Eta horrekoan bezala, Nerea Izuzkitza dugu gurekin, guztia komentatzeko Nerea. Zer moduz, ikusten dugu dena ondo doala, ez da? Bai, egia esan ezin gera kexatu, ondo dijoa eta aldaketa batzuk egiten ari gera, jendeak eskatzen digulako. Horixe da, aipatu behar dugu berrikuntza gehienak txakurrekin loturikoak direla, gainera hori aurreko elkarrizketan aipatzen genuen bezala, txakur parkea alboan izan da kontutan hartzeko gauza izango da hau, ez da? Bai, egia esan, zati hau zan leheno, importantzi gutxien ematen niona, baina ikusten dut jendeak asko eskatzen dula, eta bai pelukeria, instalazio aldetik eta aldaketa batzuk egin ditugu, eta beti jendeak eskatzen duen arabera juten gera. Horixe da, konta iguzu, berrikuntzetako bat da, hori txakurrak norberak garbitzeko makina berritu duzuela, lehen bat zenuten, orain berria jarri duzue, zergatikan erabakitzen duten aldaketa hau egitea? Urte bat ondoren ikusi dugu hobekuntzak egin ditzazkegula eta adibidez bai ordainketa aldetikan daukagu lehenozan monedarekin, orain datafonoa ere txartelakin ere ordaindu daiteke, bainera bera ere alturan mugitu daitekela ere importante iruditzen zitzaigun, eta lehorgailua ere bai lehengokoak ez zuen oso ondo lehortzen, eta orduan hori aldaketa guzti horiek egin ditugu. Eta gero aparte, pelukeria ere eskatzen ziguten, orduan jendeak eskatzen duen arabera ara guten gehiago. Horixe da, eta aldaketa eginda, imaginatzen dut jendeak eskertuko duela, ez? Orain behin makina berria erabiltzen hasia, diferentzia hori nabarituko dutela, ez da? Bai, egia esan jendeak asko eskertzen du, aldaketa horiek egitea. Ez dira aldaketa handiak, baina behintzat jendeak eskertzen duen bitartean eta jende etortzen den bitartean, gu gustora. Horixe da, azken finean erosotasuna hor dago, ez? Etxean garbitu beharrean, txakurrak etxean bai baineran edo dutxan garbitu beharrean, hemen espazio egokitu bat dago haientzat, ez? Batez ere imaginatzen dut, txakurra handien kasuan. Bai, hori esaten du jendeak, behintzat, honea etortzen den bakoitzan esaten du, behintzat ez dut zikinduko etxeko komuna. Eta gero kontu zibiltzen dira, baina beti salpikatzen du, beti zikintzen da, baina esaten dit, espazio hortarako dagola, eta lasai ibiltzeko eta sin miedo. Horixe da, gainera bakoitzak bere txakurra bere gustura garbitu ahalko du, nahi duenean, eta hori norberak egiteko askatasunarekin, ez? Hori ere eskergarria izango da. Hori da, hemen bakoitza gainera nagusiakin berarekin askotan lasaiago egoten dira, gauza dian bezala. Baina, ikusten badego handiegi dala edo ezin duela, hemen pelukera balin badago ere esku botatzen dio. Gauza da, igual pelukera lanean balin badago, segun ze txakur ezin dela juntatu, eta orduan pixkat egokitu behar dugu batera eta bestera, baina bestela egia esan jendea gustora dago bai. Horixe da, garbi goxon eskaintzen dituzen zerbitzu guztien antzera, zerbitzu pertsonalizatua da, bakoitzak bere kontura egin dezake, eta erabiltzen errexak beste makina eta kontu guztiak bezala, ez? Bai, hori da, eta ez balin bagaude hemen ere, bete eukitzen da telefonoa eskuan, eta dei guztiak atenditzen ditut momentuan, eta hori jendeak ere pila bat eskertzen du. Esaten du, autozerbitzu bat, baina behintzat arazoa edo zerbait duda balin badoka deitzen dut, eta beti, inkluso askotan igual etortzen naiz momentuan eskuba bota balin bat dezaketere bai, eta hori jendeak asko eskertzen du egia esan. Bai, imaginatzen dut, eta gero ere, konta iguzu, erabiltzaileen aldetik nolakoak dira, auzoko hau jendea da, edo kanpotik ere Irungo beste zonaldetatik edo beste herrietatik jendea dator? Denetik, nik uste nuen auzoko jende izango zela, baina lehengo ostiralean adibidez, tokatu zitzaigun Hendaiatikan azaldu zela neska bat, eta ez dakit alde hartan ez dagoen edo zer, baina handikan heldu zala, eta etzekin nola erabiltzen zen, kasualidadea pelukere mentzegon, eta eskua botazion, eta egia esan oso gustora joan zen, baina ez dakit Hendaiatikan zergatikan, baina bai, Irun guztitik etortzen dire, Hondarbitik ere bai, gehan ere ez dagolako horik momentu hontan, eta leku guztitatik etortzen da, egia esan jendea. Hori norberak egiteko aukera izango litzateke, baina gero ere aipatu duzun moduan, apaindegi zerbitzua ere eskaintzen ari zarete, hau bai berria dena. Konta iguzue, arrakasta izaten ari da, pixka bat nolako harrera egin dio jendeak? Ondo, hasi gira momentu ostiraletan, ez egunero ezin dugulako zerbitzu eskaini, ostiraletan hasi gira, zita hartuz, nahi duenak zita deitzen dio pelukerari eta berak hartzen du,
Eta egia esan ostiraletan hasi gera eta ostiralak betetzen ari gera. Ikusten badugu gehiago behar dugula, aukera balin badago egun gehiagotan eskainiko dugu. Gauza da, pelukera hemen balin badago, autozerbitzua gelditzen dela pixkat, eskaz, baina instalazioak hause eskaintzen digu ezin dugu gauza gehiago egin egia esan. Eta konta iguzu, jendea pozik aldago, imaginatzen dut azkenean profesional bat izan da, emaitza ere profesionala izango dela, ez? Orduan jendea pozik egongo dela, imaginatzen. Bai, ez dugu denbora asko ez damakigu, baina egia esan jendea oso gustora juten da. Gainera, Ana pelukerak leno ere hortaz lan asko egin du, jende asko ezagutzen du, eta orduan, eta esku badaukak, jendea oso gustora juten da, bai. Horixe da, azken finean, nobedade garrantzitsua, pixkanaka, horiek gehitu behar dira, hori esaten zenuen bezala, bezeroak asebetetzeko, ez da? Hori da, eta hau ez naukan idari jartzeko pelukeria, baina jendeak eskatu duelako jo naiz jartzen, eta poliki jungo gera, eta, egia esan egunero kotasunean lana edukitzen dugu. Horixe da. Eta konta iguzu, amaitzeko, etorkizunera begira pixka bat, ezakit zerbitzuak gehitzen eta hobetzen juntzaretela ikusi dugu, jada ezakit buruan ideiarik duzuen zerbitzu berririk gehitzeko edo zerbait aldatzeko? Azkena gelditzen zaigu, ja eskatuta daukat, labadoro bat jartzea maskotei buruzko gauzekin, ez nahasteko pertsonen gauzak eta maskoten gauzak. Eta ja eskatuta daukat, iritsi zainago eta iristen danean hemen jartzeko asmoa genuen hasieran, baina pelukeria jartzeagatikan, orain labanderira pasako dugu labadora hori, eta orduan labadora bat egongo da espezifikoki maskoten gauzentzako. Hori daia azkena, zeia metroak ez dizkigute aukera gehiago ematen. Seguro horrek ere sekulako arrakasta izango duela, Nerea, mila esker gu hemen hartzeagatik eta zorte hon. Zuei, mila esker.